Bueno, hasingo gare horko bilera honekin, bai. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko tarte bat hartu duzuen hori gaurko bilera hontan sartzeko. Bai, ni Malena Zuanaz, nirekin batera Dalda Baraia Zarra dau, Bixok mugimendu egitasmoko idazkaritza teknikoan lan egiten dugu, eta gurekin batera Aritz Ginea dau, dela Uelke enpresako ordezkaria. Bai, orduen hirurok gidatuko dugu gaurko bilera hau, eta gero gonbidatuak izan zarete, orientazio zerbitzuetan lanean ari zareten orientatzaileak eta baitxa zuen udalerrietako teknikariak. Bai, esan bezala, gaurko bilera hau grabatua izango da, eta astelehenean aurkezpena eta bideoa bidaliko zaizkizue emailez. Bai, bueno, gaurko bilera honen helburua da aurtengo mugiment pausu erronka aurkeztea, bai, datak, araudia, aplikazioaren funtzionamendua nola izango dan, eta gero behin aurkezten dugula, ikusiko duzuen bezala, martxoaren 30-etik aurrera, erabiltzaileek parte, izena ematen joan alko dira erronka hontarako. A ver. De nada, Maidan, pasio así como un poco rápido. Hasta otro día 20. Barkatu. Vale, que ha sido hoy como un poco... Vale. Asagatik, geratu jatak askauta. Orkezpena. Bai. Bueno, zergatik antolatzen dugu mugiment pauso erronka, bai, alde batetik, iaz egin genuen lehenengoz pauso erronka, eta parte hartzaileek modu positiboan baloratu zuten erronka, ikusi genuen gainera, parte hartu zuten erabiltzaileek erantzun zuten galdetegian, nolabait erronka hau balioagarria izan zitzaiela, erronkak iraun zuen bitartean aktiboago bihurtzeko, eta galdetu zitzaienean ere, ea urrengo ikasturtean edo urrengo urtean gustatuko litzaieken erronka errepikatzea, erantzuna izan zen, ez, orduan hortik abiatuta, aurten ere erronka hau martxan jartzea erabaki dugu, eta helburuak die, alde batetik, herritarrek egunerokoan ahalik eta pausu gehien ematea, bai? Erronkak irauten dauen bitartean, ahalik eta pausu gehien ematea. Gero, orientazio zerbitzuei, zuen erabiltzaileak aktiboago bihurtzen laguntzeko, beste baliabide bat izatea. Gero, jarduera fisikoaren zeharkako balioak sustatzea ere, bai horren artean sozializazioa, ze, egia da, aitzaki ona izan daitekela erabiltzaile askorentzat, paseatzera urtetzeko eta inkluso beste pertsona batzuekin ere gelditzeko eta kalera joateko oinez ibiltzera. Bai, eta azkenik, jarduera fisikoa gailu digitalen laguntzarekin egiteko kultura bultzatzea. Bai, hauek izango ziren, mugiment pauso erronka honekin lortu nahi ditugun lau helburuak. Proposatzen duguna da, udalerrien arteko liga virtual bat da, bai? Aurten 56 udalerrik parte hartu ahal izango daue liga virtual honetan, eta zergatik 56, 56 direlako Euskal Autonomia Erkidegoan orientazio zerbitzua daukatenak, bai? Udalerri bakoitza talde gisa lehiatuko da, eta parte hartzaileak beraien udalerrira atxikitu beharko die. Bai, gero aurrerago Aritzek azalduko digu nola. Ondo entzuten da? Aurkezpena ondo entzuten da? Bai, ondo entzuten da. Bai, bale. Bale, eta urratsak metatzeko edo erronka hau egin beharko dugu mugikorraren bitartez, bai? Mugikorrak zenbatzen dituen urratsak izango dira ondoren irauliko dienak aplikaziora eta urrats horreik izango die balioko dutenak. Bale, zeintzu die datak, bai? Aurtengo mugiment pauso erronka maiatzaren 11an hasiko da, goizeko 6etan, eta amaituko da maiatzaren 31an, gaueko 12etan, 12ak bat gutxitan, bai? Tarte horrietan metatzen diren pauso guztiak zenbatuko ditugu, eta azken sinkronizazioko data jarri dugu ekainaren 1an. Hau da, maiatzaren 31an, nahiz eta 12ak arte zenbatu ahalko dien
urratsak, bain norbait sartzen bada ekainaren batean aplikaziora, orduan bolkatuko die urrats guztiak izan ere, aplikaziora sartzen garen arte, ez die bolkatzen datuak. Orduan, noizean behin gomendatzen dana da, aplikazioan sartzea, bolkatzeko datu horri guztiak. Bai, orduan, epe horretan parte hartzaileek bereien urratsak erregistratu, eta lehiaketan parte hartu beharko daue. Egia da, naiz eta maiatzaren 11 hasten den erronka, hortik aurrerako egunetan erabiltzaileak batu ahalko die, baina ukiko da bien desventaja hori izango da, ez? Hasierako data horreitako urratsak ez zaizkiela zenbatuko, baina erronkara edozein momentutan batu ahalko die. Bai, gero erronkaren faseak 3 izango die, bai alde batetik izen ematea UELK aplikazioaren bidez egin beharko da, gero ikusiko dugun bezala, eta izen eman ahalko dute martxoaren 30-etik aurrera. Bai, data hau jarri dugu erronka egunetik nahiko urrin edo behintzat aste batzutako margena eman nahi izan dugu, nolabait herritarrei aukera emateko denboraz erronkan atxikitzeko, eta zuek ere orientazio zerbitzuetatik erabiltzaileen kaptazioa egin nahi izan ez gero, denboraz egin alda izuen. Bai, eta horrez gain, herri mailan difusio egin nahi bada erronkarena denboraz egin alizeteko. Gero ondoren, izango litzake bigarren fase bat, ja lehiaketei dagokizuna, izango litzatekela maiatzaren 11 eta 31 arteko tarte hori, 3 asteko tartia, eta gero bukatzeko ingo geuke itxiera edo ebaluazioa. Bai, erronka amaitzen danean, parte hartu duten erabiltzaile guztiek jasoko dozue galdetegi bat, galdetegi horretan, zuena zebetetze maila bete ahal izango duzu eta guzti horrekin guk txosten bat osatuko dugu. Bai? Zeintzuk die parte hartzeko baldintzak? Alde batetik, esan dugun bezala parte hartu ahalko dute orientazio zerbitzua daukaten udalerriak, orduan bertako biztanleei zuzendutako erronka da, eta gero bestalde 14 urtetik gorako pertsonak parte hartu ahalko dute. Bai, hau batez be lotuta dago datuak babesteko eta bermatzeko lege organikoarekin. Horiek die parte hartzeko bi baldintzak, eta gero, esan bezala, talde bakoitzak edo udalerri bakoitza talde bezala lehiatuko da, eta sailkapenari dagokionez, pausuak naiz eta modu individualean zenbatuko dien, gero konputatuko dira talde bezala. Eta funtzionamenduari dagokionez, hitz emango dut Aritzei, zebera da aplikazioa ondoen kontrolatzen dagoen pertsona. Orduan, nahi dozunean, Aritz? Perfecto, eskerrik asko. Sartu ditugu pasadan urteari dagokionez hobekuntza batzuk, batez ere izen ematearekin eta pausuen sinkronizazioarekin lotutako hobekuntzak, Malenek komentatu duen bezala, lehenagotik eukingo duzue denbora sinkronizatzeko eta txekeatzeko gauzak, orain azalduko dizuegun bezala. Udalerriei bidaliko dizuegu komunikaziorako eta zabalkunderako materiala, erabiltzaileak ahalik eta errezen batu ahal izateko taldera. Azkenan bilatzen duguna da prozesua izate ahalik eta errezena, bai izan daiteke hasieran laguntza behar izatea jendeak batez ere sinkronizazioan, horretarako prestatuta daude bideoak eta materiala, baina gero hortik aurrera egin behar dugun gauza bakarra da UELK aplikaziora sartzea. Eta ondo baldin badago eginda sinkronizazioa, automatikoki sartuko dizkigu pausoak. Egin beharko dugun gauza bakarra da aplikaziora sartu. Orduan, hurrengo diapositiba honetan azaltzen dugu zelan inskribatu behar den pertsona, egin behar duguna da UELK aplikazioa deskargatu, materialetatik ikusiko dituzue modu desberdinak UELK aplikazioa deskargatzeko, QR-tatik edo zuzenean dendetatik bilatuz, eman behar dugu taldean izena, talde horretan izena ematen ja gaude erronkan parte hartzen, orain azalduko dizuet hurrengo diapositoan zelan egiten den hau, eta behin hori egin duguna da sinkronizatu eta erronkaren tarte horretan pausoak metatzen joan.
Hurrengo diapositiban ikusiko duzuen bezala, sartu ditugu gauza batzuk, mugitu dugu lekuz erronkan batzea izateko errezagoa. Orain ikusiko duzue, hasierako orrian agertuko dela zuzenean martxoaren 30-etik, ja mugimendu pausu erronkaren txartela. Vale, egon beharko diogu hor, agertuko zaigu erdiko pantaila hori, mugimendu pausu erronka, bertan desplegatuz, agertuko zarete orientazio zerbitzua duzuen udalerri guztiak. Bilatzen dugu guk nahi duguna, emoten diogu eta listo, egongo gara barruan. Vale, hau da berrikuntzetako bat, mugitzen dugula lekuz eta dago modu irisgarriago baten erronkara batzea. Eta momentu honetatik aurrera, egin behar dugun gauza bakarra da, sinkronizatu mugikorra mugikorrean dugun osasun aplikazioarekin. Apple-eko kasuan prozesua agian errezagoa da, joan behar gara profilera, goian ditugu ezarpenak edo ajustez, sinkronizazioa kudeatu, eta bertan ditugu pausuak, eta eukingo dugu konektatzeko aukera. Emoten dizkiogu baimenak, eta listo. Vale? Eta Androiden kasuan sartu behar dugu erdibideko aplikazio bat. Vale? Hau da Androidek holan eginda duelako. Lotu beharko dugu Google Health Connectekin, eta Google Health Connect gero lotuko dugu dagoeneko mugikorra aplikazioan dugun osasun aplikaziora. Vale? Normalean mugikorrek eukiten dute instalatuta bat, markaren araberakoa, hor daude Samsung Health, Zepp eta O-Health, Xiaomi, Samsung eta hauek daukaten aia instalatuta, eta ez badauka instalatuta osasun aplikazioa, guk gomendatzen dizuegu instalatzea Google Fit eta horrekin konektatzea. Vale? Desberdintasuna aurten da ez dugula itxaron behar erronka ziarte ikusteko ja pausoak hartzen dizkigun edo ez. Vale? Aurten profilean ikusiko duzue sinkronizazioa egiten dugun momentutik egunero hartzen dizkigun pausoak. Vale? Orduan, nik gaur inkluso egin dezaket ja sinkronizazioa eta gaur ikusi ia sinkronizazioa ondo dagoen eginda eta profilan agertuko zaizkit egiten ditudan pausuak eta holan ja eukingo du sinkronizazioa eginda denboraz eta erronka azten denean egin behar dudan gauza bakarra da Welka aplikazioara sartu eta automatikamente hartuko dizkit pausu horiek, urratz horiek, vale? Orduan honek espero dugu erraztea ere lan hori, ze jasotzen duzunean informazioa erronkaren inguruan, egiten duzu sinkronizazioa, eta momentu horretan ja jakin dezakegu ja dagoen sinkronizazioa ondo eginda edo falta den zeozer, bale? Eta holan ez daukagu erronkaren lehenengo egunean ibili beharrik sinkronizazioak berriro egiten edo errepasatzen. Orduan hau ere berrikuntza bezala. Eta nire partetik uste dute hau, hor daude bideoak azaltzen prozesu bakoitza zelan egiten den, laguntza bezala eukiteko, bale? Welk deskargatu, nola erregistratu, nola deskargatu Health Connect, nola lotu Welk eta Health Connect, eta gero Health Connect hori nola lotu osasun aplikazioekin. Hor dago bideo desberdinak dauz, azaltzen prozesu bakoitza. Nire partetik holan izango zen. Vale. Sailkapen eta sarietaz hitz egiteko, jakin denbora errealean, aplikatiboan bertan behin erronka martxan jartzen denean, bi sailkapen egongo dela ikusgai. Alde batetik izango dugu udalerrien arteko sailkapena, eta sailkapen honetan ikusiko dugu udalerrian parte hartzen ari diren pertsonen pausumetak eta zati partaide kopurua, hori izango da sailkapena, eta beste bat egongo da banakakoa. Hor izango dela pertsona fisiko bakoitzak metatzen doazen pausuak. Eta egongo da emakume eta gizonezkoak nahaztuta, hau da, pausu gehien eman dituenetatik gutxien eman duenari. Gero, sariei dagokionez, iazko sari batzuk errepekatu ditugu eta berri batzuk ere inkestetan jaso genituen feedbackekin berri batzuk sortu ditugu. Alde batetik izango dugu banakako saria,
eta hor emango dugun saria da pausu gehien eman dituen emakumezko eta gizonezkoari, eta saria izango da kirol denda baten gastatzeko 75 euroko opari txartela. Era berdinean izango dugu banakako sari bat onartutako desgaitasuna duten pertsonak eta pausu gehien eman dituzten emakumezko eta gizonezkoari, eta saria berdina izango da 75 euroko opari txartela. Hirugarren saria taldekakoa izango da, kasu honetan pausu gehien eman dituen talde horrek jasoko ditu alde batetik 5 sari, 30 euroko 5 sari pausu gehien eman dituzten 5 pertsonentzako, eta beste 5 sari zozketa eran banatzeko. Bai, taldekako sailkapen honetan saria eskuratzeko, taldean gutxieneko partaide kopuru bat bermatu behar dela gehitu diogu aurten. Bai, orduan hemen dituzue pixkar ratioak. Hau da, 2000 biztanletik berako udalerrietan, gutxienez 5 pertsonak parte hartu beharko dute, sari honetan parte hartzeko. Gero era individualean banakakoan parte hartzeko ez, baino sarian bai. 5.000tik berarako udalerrietan 10 pertsonak hartu beharko dute parte, 10.000tik berako udalerrietan 15 pertsonak, eta 10.000 eta bat biztanleko udalerrietatik, edo 10.000 eta bat biztanle baino gehiagoko udalerrietan, 20 pertsonak gutxienez parte hartu beharko dute. Eta beste, gehitu dugun beste saria, hau azkeneko laugarrena da. Hau da, parte hartzaile gehien dituen udalerriak jasoko ditu 30 euroko 5 opari txartel partaideen artean zozketatzeko. Vale. Eta, arau orokorrei buruz. Hemen azaldu nahi duguna da, azkenean Huelkek badauka esperientzia horrelako erronketan. Orduan, beraiek zerbait susmagarria ikusten badute, pausometaketan, ibilgailu motordunak erabili direla, bikoiztuta daudera pausuak, jakin, ezoizko edo iruzurrezko erregistroen bat antzematen bada, hori, erakunde eskubidea izango dugula urrats horrek ezabatzeko edo, neurriren bat hartzeko. Bai, izan daiteke akats bat, izan daiteke iruzurra, begiratuko genuke, baina jakin, hau gertatu daitekela, ez? Azkenean badakigu, orokorrean trampa egitea gustuko daukugula batzuk. Eta, besterik ez, azkenean, esperientzia arina bermatzeko eta partartzaileen aurki dezaketen edozein gora bera konpontzeko zalantzak, jakin harremanetan jartzeko kanal ezberdinak daudela. Bai, Malenen lehen esan duen bezala, martxoaren 30-tik aurrera egongo da prest izen emateak, orduan, guk ordurako bialduko dizuegu euskarri hau eta baita beste euskarri batzuk, udal mailan kartelak, eskuorri bat, informazio gehiago, orduan, edozein zalantza izan ezkero, jarri harremanetan hemen dauden bide ezberdinetatik eta gure aldetik hori. Bai, ez dakit, eskerrik asko bilera bertaratzeagatik, eta hori, edozein zalantza edo badukazue mikroa ireki, eta bota galderak lasai. Badau zalantzarik edo zerbait? Galdetu lasai, geratu zalantzarik. Pizkat aurten, epeak aurreratu ditugu, pentsatzen zuei be orientatzaile moduan edo kirol teknikari moduan, aukera emateko erronkaren, zabalkundia edo nahi izan ez gero behintzat horretan lan egiteko, ez? Ez dakit, izan daike bertako aldizkari bitartez, izan alda, mugikorrak nola sinkronizatu
horrekin hitzaldi edo saioren bat antolatuz, baina iaz izan zen edo azkenean zuei entzun da ez, denbora gutxi egon zala eta horregatik aurten epiak luzatu ditugu. Bai, guk gure aldetik ingo dugu zabalkundea, baina gero sentitu libre, udal bakoitzean egokiena ikusten duzuen difusioa itxeko. Osea, zuen webgune orokorrean, udaleko beste komunikazio bide batzutan, alde horretatik sentitu libre. Guk bai bidaliko dut dugula euskarri batzuk, eta gero zabaltzea erabakitu baduzue, horrela. Guk egiz esan zuen udalerrietara iristeko, zailtasunak dutko ditugu, ez dut uste mugimenten jarraitzaileak izango dienik, zuek gertu hau zaudete zuen udaleko, estan lehen gandik. Bai, hori, 30erako behar difusio egiteko materiala gutxienez zuen esku izango zuen. Bai, gero estrategia zuen esku behuzten dugu. Oso, ondo. Espadau besteik, mila esker tarte hau gurekin partekatzearren, da esan dakoa bidaliko dut dugu bai aurkezpena eta baitxa bilerako bideoa ikustean da duzua. Bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei eskerrik asko. Zuei, ale, aio.